Ni Galder Segurola naiz, informatikan ingenieria naiz, eta Atlantiken egiten dut lan. Hala ere, hainbat lekutan egin dut lan, hainbat proiektutan sartuta ibili naiz, eta nik uste, betidanik izan dudala informatikaren inguruan zaletasun bat, eta beti oso gogoko izan dut informatika, horrela sartu nintzen. Eta Atlantiken barruan esango nuke, ere hainbat arlotan egiten dudala lan, baina gehien bat ingurugiroan eta euskara eta kultura arloa. Kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Hori da finean idatzi duen artikularen izenburua, eta bertan zer esan nahi dugu, pixkat alde batetik nik egindako kantaria batzen dugu komunitatearekin. Azkenean Euskal Herrian transmisio bat egonda kantaren eta bertsolaritzatik, eta gaur egun hori pixka sostengatzeko eta aurrera egiteko kantu tradizionalen munduan, hainbat herrietan kantu jirak edo kantaguneak sortu ziren kalez kale joateko abesten eta kantarekin jarraitzeko, kantu tradizional horiek edatzeko. Eta orduan komunitate bat sortu da horren inguruan, eta komunitate horreri zerbitzua emateko kantariak sortu nuen. Zergatik sortu nuen kantariak nolabait esatearren, nik azkenean Bilbo kantarin parte hartzen nuen, lagunekin, nik konpartzakia naiz eta lagunekin hasi ginen joaten, hilabete behin egiten zen, eta hasi ginen parte hartzen. Orduan bertan egiten genuena nolabait, zen liburu bat zegoen fisikoa, paperezkoa, eta joaten ginen kalez kale kanta horiek abesten, ezta? Nik nolabait ikusten nuen, azkenean egunean, soberan genuela, behin amaituta kantu jira, soberan genuela liburu hori. Orduan pentsatu nuen hori digitalera eramatea, ezta? Lehen hori esaten zen 2.0ra, gaur egun ez dakila nola esan daiteken, ezta? Baina, nolabait hori, bestelako euskarri batean izatea liburu fisiko hori, ezta? Eta horrela sortu zen kantari. Hasiera baten, kantarik bakarrik ematen zion zerbitzua Bilbo kantarira, hau da, Bilbon egiten den kantu jira, baina esan bezala, hainbat beste herrietan, Plentzian, Urdaibain, Gernikan, Bermion, Zarautzen eta hainbat lekutan ere bestelako kantu jira batzuk bazeuden. Eta, orduan beste herri batetik eskatu zidaten bestelako app bat garatu nahi zutela, bertan ere beren liburuzka edo kantu liburuzka sartzeko, ezta? Nolabait momentu horretan, pixkat erabaki bat hartu behar genuen, ezta? Zelan egingo genuen hori? Liburuan sartu beste kantu liburu hori, appean hain zuzen, edo bestelako appa sortu, ezta? Haiek eskatzen zuten bestelako appa sortzea. Eta erabaki genuen ezetz, hoberena zela app batean liburu guztiak batzea, ezta? Hasiera batean kantarik bakarrik Android sisteman zegoen, eta esan bezala Bilbo kantari zuen, eta abesti bakoitzaren letra zuen, zerrenda guztia agertzen zen liburuarena, eta baita ere bideo karaoke bat non azkenean Gabi de la Mazaren bideoak sartzen genituen, bideo karaokeak, ezta? Gerora, Plentzia sartu genuen erabakita bertan izan nahi genuela liburu batean edo aplikazioan bakarrik batean izan nahi genituela liburu guztiak, eta pixkanaka joan ginen aurrera egiten, adibidez iOS-en bertsio atera genuen, webgune bat ere egin genuen, web bertsio bat ere egin genuen, eta ezta? Hortik aurrera, ze bestelako gauzak egin dira, hainbat gauza bizi izan ditugu, ezta? Adibidez, Androidek behin bertan bera utzi zigun aplikazioa,
beste batzuetan ere iOSen arazo izan genuen bertsio berri bat aprobatzeko, esaten zuten bertan gerituen letren sortzaileak ez ginela, eta nolabait beti bilegara bidea bilatzen proiektu hau mantentzeko, ezta? 12 urte pasatu dira 14 urte pasatu dira dagoeneko, eta esango genuke gaur egun 14.000 pertsonek eramaten dutela beren poltsikoan kantaria Android sistema eragileen, ezta? Eta aurten espero dugu 100.000, aurten edo datorren urtean agian urtarrilean 100.000 deskarga burutzea. Guretzat oso albiste ona litzateke. Beste gauzen inguruan adibidez, segatik uste dugu apostu hori zuzena izan zela, mantentzea kantaria bakarra ez bertsio desberdinak egitea eta barruan liburu guztiak sartzea, zen usten genuen izan behar zela nolabait bestelako komunitate bat ere, ezta? Non jendeak deskargatzen zuen apa eta ikusi ahal zuen Bilboko liburua, baina baita plentzia edo dena delakoa, ezta? Eta hortik abiatuta adibidez, agenda bat burutu genuen ere, hau da. Ez bakarrik liburuak izatea bertan, baizik eta ere, agenda bat edukitzea non ikusi dezakezun noiz izango diren kantu jirak, eta baita ere ze abestiak abestuko diren. Orduan horretarako ere garrantzitsua zen leku berean egotea. Eta hemendik aurrera zeintzuk diren erronkak, nik esango nuke hobetu behar dugula apa berau. Ez dut aipatu, baina gaur egun nolabait herri desberdinek beren edukiak sartzen dituzte zuzenean, liburuak, kantak eta bideoak eta beraiek zuzenean sartzen dituzte intranet baten bitartez, eta horrek lagundu du nahiko pixkat parte hori beraiek egita zen, eta horrela nik neuka adibidez bestelako gauzak egin ditzake teknikoagoak, ezta? Eta ondino apa martxan dago, uste dut hobetu daitekela askotxo hori beti, ezta? Azkenean da, Bolondresek egiten dugu proiektu hau, ezta? Eta orduan, ez dago ez diru sarrerarik, ez dago bestelako bailabiderik, baizik eta gu jartzen dituguna, gure pultsegotik, ezta? Orduan, badago bidea aplikazioa hobetzeko eta nik uste lortuko dugula pixkanaka. Ere artikulan aipatzen dut, ezta, nire, kantari app nire seme kutxuna dela, ezta, nolabait esatearren ze oso goko dudan proiektua da. Azkenean hainbat proiektu burutu ditut nire karrera profesionalean eta gaur egun ere administrazioan ere. Baina gauza da, hau da, proiektu pertsonal bat non guk ikusi dugu nola sortzen zen, nik neuk sortu nuen, eta pixkat ikusten duzu nola doan azten. Jendeak zelan hartzen duen ideia, nola ulertzen duen, erabilgarritasunaren partetik ere aipatzen dut ere pixkat artikulon, ezta, jendeak ulertzen duen ala ez begiratzen duzu. Da proiektu bat non izan daiteke oso txikia nolabait esatearren, baina hainbat esparru jotzen dituzu eta denetarik egin behar duzu barruan, ezta? Orduan nik pixkanaka ikusi dute azten proiektua, gero eta jende gehiago erabiltzen du, eta gero aipatuko nukela jendea harro dagoela aparekin, ezta? Eta, noiz ere kantu jiretan esan didaten, beraiek erakutsi didate, ez duzu erabiltzen apa, behitu, horrela erabili behar da, eta ezta, jendea nolabait harro dago aparekin. Eta nik uste, hori dela garrantzitsua, proiektu pertsonal bat, euskararekin lotuta, kulturarekin lotuta, eta hori da.